lasterketa mailan, ibilbide mailan eta antolakuntza mailan eta ez da inungo aldaketek izango. Errekorrido berdina mantentzen da. Ordutegik eta bueno, hori maratoia dagokienez eta ostiralean baita ba kilometro bertikala egingo da. Azken urteetan bezala. Eta bueno, ba maia, kilometro vertikale maia hona egongo da, baina eta maratoian ba beti bezala, ez? Beti bezala edo azken urteetan egon den maia ona bai. Ziurtatu da bai. Izugarrizko beroa ematen dute igandeako. Eta bueno, hau ikusle mailan da, ba oso polita da eta ondo dago, ze jende askoz gehiago animatzen da. Baina korrikalerentzat ba nahiko arriskutsua da, ez? Ze, bueno, azken urtetan orain dela 5 urte da uste edizio bat nahiko beroa izan genula eta ondorio ba izan ziren, bueno, ba nahiko larriak, ez? Korrikalariak ba ez dute behar adina edaten, konturatu gabe deshidratatu egiten dira eta bueno, horrek arazo desente hartzen ditu. Bueno, Kilian badudari gabe, ez? Bere etortzea ba hombre, guretzat bueno, ba pozi izugarria da, ez? Eta garbi dago ba diferentzia handia markatzen dula. Interes handia sortzen du. Beragoteak edo ez diferentzia handia ikusten dugu. Hau, bueno, alde batetik behi honekin ikusten da eta bestetik ba bueno, pena pixkat ematen du, ez? Porque bueno, azkenean, ba bueno, Kilian da, badator, aurtengo udaran hiru lasterketa bakarrik korrikaingo ditula esan du, argiteratu du. Bueno, suposatzen da ba ondo etorriko dela, ez? Bueno, sare sozialetan da etzaio ikusi gehiegi korrikan entrenatzen, orain dela ezerrez arte eskin gainen ibili da. Baina bueno, badakigu bere gaitasuna zein dian. Egia da beroak ez diola laguntzen, berari ere beti esan du, bere etxairik handiena dela. Baina bueno, zegama oso ondo ezagutzen du, bere neurri egindako lasterketa da, bueno, da edo neurri hartuta dauka behintzat, 8 aldiz irabazi du, ba bueno, aurten ea 9.a den. Jende askok esaten dugu, hainbeste jende, ba pixka gehiokin ez dugu ezer soluzionatzen. Osea, azkenean 10.000 pertsona daude, zenbait 100 gehiago igo ezkeo eta gainera ba geroz eta garbiago daukagu baita ere, ba zegama dela eta daukan neurria daukala eta herri txiki bat dela eta sartzen den jendea sartzen dela. Hori alde batetik zegamari dagokionez eta gero mendia, ez? Ez dira bereziki korrikalariak kasu honetan ba arazorik handira sortzen dituztenak, ze bueno, azkenan 500 dira eta pasatzen dira eta listo. Ikusleak, ba ikusleak geroz eta gehiago hau mugatzea ezinezkoa da. Baina hau ere zaindu nahi da, ez? Azkenean 500 korrikalariek ekartzen dituzte ez dakiz zenbat pertsona, milak ba likoitza, ez? Eta zentzu horretan ere ezingo litzateke eta segure aldetik ere oso garrantzitsu ikusten dugu. Ba, daude lasterketa batzuk, ba mendian izanagatik, ba ia leku guztietara ba kotxean edo iristeko aukera da dena. Hemen ez, hemen eta egun gogor bat gertatu ezkero ba beroagatik edo hotzagatik edo dena dalakoa, ba arazoa da, ez? Ezin dira atera segidan. Eta hau zaindu behar da.